zeu pasauden. Ondo. Egun gogorra izan zen atzokoa, baina ez zinen kikildu nahi, eta gaurkoan ere, burrukalari atera behar zinen, ez da atzo arrastoi da ondo utzi zenuen Nafarroako errepideetan. Bai, hori atzo izan zen 70 krono bat niretzako, eta gaur argi nuen hemen ezin nuela ezer egin, orduan nahi nuen divertitu, ondo pasa eta jolastu pixka bat, bai. Gaurkoan zalantzarik gabe aurpegi eman dezu. Bai, atzo ere, baina beste modu batez. Zertan saiatu zarete iaz, egia zen, estrategia bikaina burutu zenuten, zutan aia, gaizki atera zen erorikoagatik. Gaurkoan, erasoa, supongo, salkapen nagusia baino, berrez ere hemen eskuak altxatzea, Iruñean eskuak altxatzea Euskal Hiriburuzagian, badelako zerbait berezia. Bai, azkenean familia dago, lagunak, eta ematen du ilusioa gainera, azkenengo itzulia da, baina, ezin zain da izan. Zorionak. Mila esker. Agur.